Akabude hau niretzat, duela 25 urte egin genuena baino, 25 urteotan egin duguna ospatzeko da aproposa. Izan ere, egunkariak berriaren eskutik 25 urte ditu. Egunkariak, Euskaldunon egunkaria, berez, 12 urte eta 3 hilabete da hil zuten. Eta hala ere, 25 urte ditu. Orain, eragileak eta protagonista beste batzu dira, baina langileak berberak eta onuradunak gu baita ere. Interesgarri da ikustea ze ilusiorekin aizan ziren eta irudika dezakegu. Eta nik senditu dutena bereziki da nola hasi ziren eta guk nola hartu diegun lekukoa eta guk orain badugula ono eta irautea dela ere importanta hor hainitz batzuk aipatzen dute lehen zenbakea bai, baina gero biharamunak nola iraganen ziren eta gu ondoko biharamun horietan gira eta ilusio horrekin horrekin ea segirezagun biharamunak beti zaiteko gixan. Neretzako izan da, como hoy benetan pasazala, ez? Porque hori da, denboran, como da kasula hor, memorian galduta nola ebili ginen, ezin eskoa dirudiena, ba, gauzatuta bezala geratu dela, ez? Dokumentalean. Eta lagun zarrak ikusi, eta oso polita izan da. Gogo eta egitekotan, netzako bintzat, ni hasin izan uste, 86 edo 87 egunkarian, eta netzako egunkaria izan dela eskola bat kazetaritzan eta eskola bat baita bizitzarako ere bai. Eman ditelako mundu ikuskera bat, inditut lagunak, lankideak eta jende horrek erakutsi dit segurunare bai bizitzaren aurrean ba, jarrera bat izaten, elkartasuna, txikia izan da ere duintasuna eduki daitekela eta nik barrutik bizi izan duet, orduan jendeak askotan periodikoa bakarrik ikusten du edo interneteko webgunea edo gure produktuak ikusten ditu, baina horren atzean badago lantalde bat, daude bizipen asko eta netzako da azkenena sentimentu bat. Ba, oroitzapenak etorri zaizki pila bat, ia guztia gainera oso ederrak, gogorrak ere bai eta latzak ere bai eta beldurgarriak ere bai bere momentuan, baina zorionez talde horren indarrak talde horrek eman dit indarra nolabait hoe gaur egun edertasun nolabaiteko batetik ere interpretatu edo bizial izateko. Eta esango nuke batez ere geratzen naizela gauza batekin eta egunkaria izan dela niretzako ba, izan dudan bizi eskolarik handienetakoa, arlo askotan, ez? Ni gaur naizen pertsona hori osatzen duten atal gehienek badutela egunkariaren bizi eskola horretatik asko, eta eskertzen diot pila bat. Errelatoa edo kontakizuna aipatzen da, ez? Garai hauetan osatu behar dugula, ba, zer gertatu zen ikusteko, nolako trabak izan zituen eta ikusteko, konturatzeko, dokumentu ona da eta lagun dezake, bueno, aitortza bat jasotzeko eta urrungo urtetarako oinarri hobea izateko. Dokumentu lan ikusten da, ez? Euskaldunon egunkaria jarri zioten izena, ba, luzea, Garbine Ubeda diseinatzaileak esan duen bezala. Eta gero, egunkaria txita gero, egunero izena eman zitzaion. Hau da, Jaurlaritzak buruan zeukan proiektuaren izena. Eta gero, egunero eta gero berria. Eta berria zen, egunkariaren 11 oinarri fundazionaletatik 11. Azkena zen, beraz bizioa ikizuten, hau Zumalabe eta Uria eta Torrealdaita hauek, ba, bueno, 11. Oinarri hori berria jartzean eta, bueno, ez dago 12. Segi ezala berriak.